Ondo etorri Olalde Aretora. Ikuskizuna minutu batzuk barru hasiko da. Gogoratu, ezin dala, ez argazkirik, ez beste edozein motatako grabaziorik egin. Era berean, zuen telefonoak amatetako eskatzen deutzuegu. Ikuskizuna zuen gustokoa izatea espero dugu. Eskerrik asko. Bienvenidos y bienvenidas a Olalde Aretoa. En breves momentos dará comienzo la función de hoy. Os recordamos que está prohibido realizar fotografías o cualquier otro tipo de grabación y os rogamos que desconectéis vuestros teléfonos móviles. Esperamos que la función sea de vuestro agrado. Muchas gracias. Bila ibilinaz. Zer da ba? Bueno, berbaiteko, bakizue. Aurtengo kampamento musikala kristona da, Zelako nivela dekogun, eta ganera umek ondo pasetan da bizazke, post-musik nago. Bueno, baina bakizu, Lokartu barik. Zentxago orokorra betekogu, eta espado guiten. Bai, artistikoki, primera. Baina ezukaldean arazoak. Konpondu dotzaz, baina, bueno. Olen. Zer pasatxu ba? Badakizue, bezkari oso gozoa egiten dutela, eta umea da nahi jaten daude. Hori bai, benetan, oso ona. Eta, klaro, txartu kalkula dugu janarien kopurua eta janari bariko lideratu gara. Oi ba. Oi? Lasai, konpondu dut zuzen. Ze alboko baserri tarragaz egin dut berba, eta eskatu dut eta arrutzek esnea, zagarrak eta barazkiak. Osea, egunek falta direzena, ja badiko gu baskari, egun guztiak. Alboko baserriko eri? Bai. Bai, anipaino suertegiak badako zu, zen ni kokotara nio nau beragaz. Egunero dator hori, Andrie. Musikek itzen gabela zaratalarrekin. Umiek astrapaladan dabiltzezela. Urarekin dako zela arazu, Urarekin arazoa? Gu bere deko guzurarekin arazoa, eta hori ez da gure errue. Bueno. Ez etxutie larritzu gure bai... Badakizu ez erakut izen dumiek, ez da, klaro, batxan asko, eta gero komunera zuen, eta zakimez ondo garbitzuten, eta paperak asko lasten, eta ba... Bueno, baina zer pastan da? Komunete usela ataskata. Eta ganera uturriren pepei ez tala sarratuten, eta nau, bueno... Baina hoin dala 2 minutu dana ondo egon da eta mesedez. Ni zukaldean konpondu denik, Bueno, a ver, mantenimiento webe sosetako dago, así que zu lasai. Konponduko gara danagaz da. Hombre, baietz. Bueno, eta musikarien ondauz ba? Etorriko dire gero letzu hau, bai Joniko bere arazoa da, Arazoa. Joniko ene badatxue. Eske... Horregaz bakizue, ez teko gula remediorik. Noren semia dala eta aguantu behar. Badakigu noren semea da, bai deko txori asko buruen horre mutile. Bueno, bai, urtin enkajaten dozkue bera. Nik ez dinotez ere, mutilona da. Bai, un pelma, seguntxo kuidau. Egi esan da ikusten dozu eta beste umearen aite pentsatik edala, zena handia. Baina gero, portaelagaz, umea baino umeagoa da. Txarraue, asko be. Bai. Asko be, madre mia. Bueno, baina ia. Nando zorrepa. Gozartzen dauzela itxiotzen. Ja, beti gozartzen, beti jate maia, Ia ba? Jode, hazi jotzen iaz, ezpa bere inspektoreak etorriko dazku, eta hemen... Zerako inspektoria? Inspektoria? Ez totxuet esan ba, inspektore bat datorrela diputaziotik. Dala aztertuten bakizue, umiek zelan dauzen, euren egoera eta zer ikasten daben, eta bakizue, betiko moduen, dana aztertuten. Eta janaria? Bai, janaria. Eta instalazio epe bai? Klaro, bai, dana esan dutxue, musika honen, danatari. Ni banoa. Eta hemen... Bueno. Zuek hasi jotzen mesedez, ezpa bere ez da izeringo dugu. Umien gana joango naz, ez da iz. Ea, non dauzin umien, be bai?
Hango, gira zela. Nik honek lagunduko txuete eroten baina, nik ez dut nagoa jo, Ez, baina goze, ez. Baina pandero gazetu zuingo bez? Nik ezin dut nahi pandero jo. Bueno, zu joko dozu toketan jatzune. Marakatzuek. Ez to gure marakari, Marijose. Marijose, nik gitarra jo nahi dut. Gitarra, edo pianoa, Marijose? Ez deituteko Marijose. 10 urtetan dabil nire izen aldatzen. Maritrin. Maritxun. Vale. Hortxo. Eta ingo duzu, esaten dututena. Eta joko duzuz marakak eta ininko duzuz hai, eta joko duzu beste laguntxo. Ez du marakari nahi. A la porra la maraka. Noniko, baina zer, nore zuet, baina minengo zuba. Tranquil egon, ez da galduko. Leku guztiek ezagutzen dituta.
hau da gustatzen daztena niri, ez honi joten deuren hori, jantzan ini sineta, entzune zine. Hau da niri gustatzen daztena. Ez egon babetek jaten mesedez, oso ondo zo da bieta. Enaz kejeko ba, honez haratakaz, ganadu guztik altereta. Behiek, ez nerik emon gurezik. Oloak, arrutzek, edo non imiten. Eta olerrak, goixaldean edo senyor duten kukurrukoiten. A ber, zuku lertu bizu. Hau dala, kanpamentu musikala. Eta hemen, hau da, hori kumiek, ikusten zuzela kumiek, zelan pasatzen da, musikariek eta denak, hau da, musika bizitzeko. Bueno, baina nire guzteko laiztea, musika jantzan itiko modukoa eta politia entzun. Ala ez dakizue joten. Ja? Bueno, dana dakiz izaten, Venga. Ni hemen itzen eure bakarrik, ni hemen kobretako idean etorna esekarri dodazen genero guzti epaia oindanada kejia. Oin dinostea, porruek lurrasko dekiala. Patatak, bueno, sakuen arri asko datozela. Bestiak, esnia galdute dauela. Baina ekarteko orduen eta jateko orduen, ze honeri danari jaten emoteko, eskatu ibildire. Eta ganera, hartu lepoan eta ekarri, ze astoa berortik eskapata degot egun bien. Honen zaratakaitik. Baina, bueno, no, ordaindu berkosten niri,
ingure duten, kobre berduten azen, nik horrek eusetan biharrasko, zemen pentsetan deure, telepisa moduen dala, eskatu eta etzera ekarri. Baina ordainduteko inorrez dago hemen. Eta ni kobraen berdo sustantzian ia, segaz jaten duten. Baina, bueno, nik ez da pentsetan hone pere lagundute guitxiko egitekianik. Ez dut uste. Ala, zu opere, ala porra zu opere.